Bide jauna, San Pedrokoen delegatua eta nahiko pozik, horrezko txandan, gaur 3. Asko sufrituta, baina estropada ona eginda pentsatzen dute, Jose Manuel, pozik izango zarela, ez? Bai, oso pozik gaude. Gainaz, bastante arribatzen ari ginen, Castro hori hemen azkeneko momentuan, eta ni pentsatzen egon ez dago difentzia etzegon, da gure kale aldea jundak. Juezakin itzein dugu, esan diogu, eta esan digute bilak etzi joaztila beren kalean, eta orduan ez dago lezarrezateik. Sufrimentua haundi izan da batipat joaterakoan, Castro oso estropada ona egin duelako, eusten saiatu da Kaiku eta gero poparian pasa ere bai, eta zuek ere bai, Orio sufritu du asko, eta ezin izan du, baina zuek altzen duten bezala, hortzak iztutu eta hortxe heldu zarete. Bai, guk instruzioa gaizkaigu izate ginen, ez estropa usteko, segitzeko, etxute aldeiten eta segitzeko. Da oso ondo indute, eta ikusi da, momentu batian Castrokin gainean ondu geha, baina bizka bat aldein indigute, 5 segundu, ez da asko, da 10 ez dira asko, Horregazak handik datorren igandeako Ondarra Bilare hor dago, uste dut estropa oso ona izango azkenekotan da. Behintzat, Polita aldez aurretik eskatuta, Politagoa ezin prestatu. Nolako planteamentua egingo duzu, hori noski Aitorrek egingo du, Aitor balda prestatzaileak, baina batetik itxaso txarra komeni zaizue, edo ikusita demoraldia nola joan den hobe bare xamarra zuentzat. Ez, gu nahi dugu itxaso nahi otia, itxaso txarra uste denentzako txarra dala, batzuk nahi izaten dute, baina guretzako nahi itxaso nahi izatea. Ea ze gertatzen den, soriona gaurko lana gaitaz. Eta gero, denbora hartuko dugu aztertzeko zenbaki hauek. Aurrera, Xavier. Hemen da gurekin Aitor Balda, San Pedroko arraunlari eta entrenatzaia. Aitor, lehenengo balorazia pentsatze pozik, ez da? Bai, estropada polita indeu, eta, oaindik hor dakagu posibilitate batzuk. Ventaja gate egute, baina, guk estropada oso nahi indegu, eta kontentu gate gure lanekin. Batek baino gehiago esaten zuen ez, itxasonekin kontu zuen di San Pedrokin, eta hala izan da, Kaiku eta Castro indik aurretik, baina 10 segundura lehia horretan. Bai, zehago baino bizkan entxo, bajoi txiki bat izan dugu, eta hor jurintza izkigu bizkat, baina geho bueltakoan ondo etorrekea, eta atzenean duela, estropada benetan gogorra eta borita izan da, ez? Horrezko txandan Ondarri Bilare sartu da ez dakit, hori agian harrigarria hori horren denbora, edo nola ikusten? Atzutan estropa hori izaten du, ez? Atzean gelditzen zea eta burua pixka zure kontra jokatzen dugu, ez? Eta nik uste dut hori joi pixka pasatu zaiola, ez? Atzenean dira, atzean ikusi da eta pixka bera eta hori dira, ez? Aitor, hemen jendea ikusten dut, San Pedrotarrak oso gustora pozik ospatzen, ez dakit, atorren igandeari begira, zuen helburua lanak eginda edo oraindik ere saiatuko zate, ez da? Bai, guk saiatuko, guk ez dugu ezer altzeko, eta zate izuk irabazteko asko daukagu, eta guk gure estropa egitea joango geha, eta berzen nolako resultu batatzen dugun, ez? Zorionak, eta eskerrik asko. Eta itxasoan beste protagonista bat, oraindik ontzia lehorreratu gabe Oriotarrak, eta hor inguruan da Juan Alegorburu aurrera. Eta patroiarekin Irakoitz Etxeberria, kirolariak askotan esaten duena gauza gaizki ateratzen denean Irakoitz. Eta zer esango dizupa? Ze esplikazio duenek ez dakizuela? Ez, horreneko azorionak Kaikui, kriston estropa induta. Eta, guria, ez tegit, ez nahi 2006ko kriston tankera hartu dut, ezin etorri, kanpoare, ez tegit, kadentamentu ez geha, ingaizkibili, baina, barroak anezin genien olatu bat eman, zatik bestela isla gaina gudea eta rekorri gabe gendu zen, beti olatu kendu eta ez tegit, pena bat ez, bintza dana eman deu, mutila zorion du, tope indeu lago eta zingo jo, urruna berko. Estropada bikaina izan da, aurreko hiruak hor nunbait ibili direlako, pena bazuek ainatzea geratu izana eta inungo aukerari gabe da. Bai, ez, buelta eman deu, nik uste duan egan pixka destutu dugula, baina oso azkar juntezkiu. Hemengo kalek endetzako asko sobeto zuen olatu netortzo, baina, ez da ditzei, tokatzen atekian inberda, nik zaizu gut tope jungi alduen guztia indeu, eta gero ezin da tope indeu, da urrengo egan den berko. Urrengo egandean txanda irabazi eta itxaron egin behar. Dudik, bandera oso zaila, bandera nik uste beharien artean jogatuko bela, baina, gure gatzeko txanda irabazi, horrezko txandako bateio, bieio dana irazte joan, eta, demostratu gure burue, hor gaudela, baiki hor gaudela, baina, gaur tizko gauza gatea, eta urrengo egan den, estropa biete hon da txanda irazten. Aste gogorra izango da, altxa buruak. Lase, burua pidiko txandako da. Ezkera esko. Irakoitz Etxeberriaren hitzak eta orain ikusten zaitu gora aurrera. Bai, hemen oraintxari dira iristen Kaikukoak, festa dago, baina nerekin Josean Olaskoaga aizperro dut, serio xamar, ez dakit nola zer gertatu da. Ikusi da, zer gertatu da. Salidatik anatzea gehatu da eta sensazio eskasakin. Ezin genuen, burrukan sartu nahi genuen, baina bai kanporuntz eta bai barrurontz ez dugu gozatu. Nik uste presakagi urduritasuna, segituan ikusi dugu batzea gatu gela eta ez dugu gure arronketa hartu.
Kaleak edo eraginik izan du edo? Ez dakit. Agian kaleak eragin zertxo bat izango zuen, baina nik uste dena ez dela kalia esan. Ez dugu asmatu, arraunketa presakagia zigea eta nik uste, hor juntzaigula ez. Burrukan sartu nahi genuen, baina kontuatzeko, ezin gendun. Bueltako nahi ikuste genuen juten nahi ziala, baina ezin dugu arraunketik hartu, ez dugu gozatu. Ez kanporuntz, ez onuntz, eta ez olatu etzun garbi markatzen da egia esan arraunketa kaskarra eman dugu gaur. Bandera ia ezinezkoa ze geratzen zaizue datorren igandean? Hori, gu tanda irabazte irtengo geha, eta tanda irabazita berba posturen bato irabazteko gai gehan, baina nik uste bandera, ja agorrezko txandan daula, diferentzia hondi dia, eta guk aldegin egingo ditugu aldana denbora murrizteko, baina zailak guk egia esan, zoze txarra gertatu behar luke gu bandera irabazteko, eta nik uste normalena, agorrezko txandakoak irabaziko dutela. Eskerrik asko. Venga, zorionak Kaikuri.